Itotako etorkinen berria bukatu zenean itzali egin zuen telebista eta bista orman jarri zuen, duela urte asko jasoriko zerbait gogora ekartzen saiatuko balitz bezala. Euskaldunok ere izan dugu hori bezain itsasarte latzik. Gerra ostean Gibraltarko itsasartea zeharkatzea bezain zaila zen, Ondarroatik Angelurako bidea. Makina bat jendek egiten zuen ihes itsasoz Lapurdi aldera, batel txikietan ere bai. Gure txalupan ibilitako batek, Fidelek, kontatu zidan urrengoa. Landetako hondartzetan arrantzan ari ginela, bordelen sartu ginen txaluparekin. Fidel niregana aurreratu zen eta berarekin paseoan joateko gonbita egin zidan. Gainontzeko marinelak portuan utzi eta han nonbait zegoen hilerri batera eraman ninduen Fidelek. Hilerria itzela zen, gurutzez josia. Antze borrokatu zen Fidel. Izan ere, iparraldera ihes egin zuten horietako bat izan zen bera, baina Lapurdira iritzi bezain laster, Bigarren Mundu Gerrak harrapatu zuen gizona. Nazien kontra engaiatu zen. Bordeleko bataila izan omen zen gogorrena. Haragizatiak etortzen omen zitzaizkion aurpegira. Gurutze zuriz josiriko larre berdeantan, eguzkiak distirarazten zuen larre hartan.